Arantzen aldeko lasterketa, hau pagu. Egun berezia da, Sasoi berezia datoz. Saio berezia antolatu dugu beste beste. Gonbidatuak ere, alako xadirelako. Datozela gure gonbidatuak, pasa barrura! Itzia ditu Ino Afrika Bipan. Ino Oiotxe Asier Gozategi. Ixiar Oreja eta Alex Ardui Gabon. Egetorri. Iopa! Itziar, Afrika ze moduz? Ondo, Gabon, ze ondo etorri zariela. Ondo. Batera, ganera. Abiatu da korrika. Hori entzun eta guzti jo ipurdi apur bat, jartzen zaigu, Bai, holan, Itziar galdetu, aspaldiko. Bai. Zelan zabiltz? Ondo, oso ondo. Eskuartien, ze proiektu? Behitxu, pelikula bat amaitxu dut oindala gitxi, eta beste baten nabil. Euskal Herrian. Euskal Herrian gainera? Bai. Afrika, zetan zabiltz? Kantaten, musikian, txarlak emoten, daulako gauza, galak presentaten, amen, telebizioan. Ibili? Ondo, saltxan. Eta esan dugu, korrika esan da danok apurtxuetun kitzen garala, Itziar rolan, oroitzapen bate edo korrikarekin lotuta? Oroitzapen asko, baina bata, petoneta eroatea tokatu jatala, eta orduan ikusten dozu korrika, heldu baino lehenauko giro berezi hori danak emozionatuta, eta benga, petoak eta petoak salduz, Barrutik ezagutzea. Polite izen zan hori, kriston esperientzia. Afrika zuretzat? Kanta ine banean, ondela denborazko, kanta grabatzen, da gero entzutian, korrika itxet, bueno, zenbatetan entzuten da, ez hori, pentsa? Da oso posik. Eta kaletik horrela. Ni naiz. Eta gutxi da, sordure errazada. Eta gaur, lehiarako prest, Itziar Afrika gainera zuen kasuan, esango dugu, bai batak eta bai bestiek, autua eginda hizkuntzara hurbiltzeko eta euskarare etortzeko, batak eta bestiek, hau oso autu pertsonala izan da, eta... Korrika, horrelako egiten dira korrika. Itziar Afrika hau guztia noski gehitzeko dalako. Bai. Espero dago, Hori. Ondo. Gehitzeko da. Hau paneskak, ongi etorri. Zer askoekin egotien. Inigo eta Asier, Gabon. Gabon. Zuek ere euskaraz aritzeko autua. Ze erremedio, gustora horrelaxe jaiota, gozate gitarrak. Eta bide batez, eta badez urteak pasa dira baina, argitu dezagun. Zuek, anaiak zarete? Ez. Zenbatek uste du oraindik, gozate gitarrak, anaiak? Anaia, baina nire arrebana. Karo. Eta Inigo bere, Hori da, ni Inigo gozategi naiz, eta Asier Goikoetxea da. Bai, ez da horrela, nahaztu da esango ditugu, eta ja jendeak ez dakitzet pentsatu ze sinetxi. Zemat urte gozategin elkarrekin, pentsa, anaitasun bat ere sortzeraino. Zertan ari gara orain? 32. urtea hasiko ga. 32. urtea gozategin. Hau. Plazat plaza, eta Asier, plazak lepo, Plazak lepo, hori da, dekan zuertia, bai. Ze jendea gerturatzen da. Bai. Izan zan Euskal Plazak indarra galduzun une bat, baina berriz, nik uste eta baina 10 urtetatik anoain berriz goraka indarra hartu duela. Bai, Inigo eta Asier zuekaz egon, eta esan dugu, 3 marka da, besteak beste izan zari ezuekatiek zabaltzen eta itzindariak, dinot, trikitixa bestera baten erakusten jendeari, eta uztartuz beste musika batzuk eta... Pasatu, dinot, Bai. Inigo, baten bat izan behar zan, kate begira zuek izan zari bide honetan. Horren parte, Eta esan dakue. Euskaraz kantuan jartzen noski, eta korrikaren historian ere zuen aletxoa garrita, 10. edizioko kantua zuena. Hoi da, Euskal Herria korrika. Eta... Zer hitzapen Inigo? Izan zen pasada bat. Izan zen gure lehendabiziko urteak zian, eta hori, aukera izatea Andoni Egaña bat ezautzeko aukeria. Eta gio korrikan inguruko infrastruktura guzti haua. Arrantzazuko praileak eta danak ezautu benitu. Pentsa, Ez da historikoa? Bai, neon ginen, arantzazukoa ere pasada bat, ez? Eta batean gazte-gaztia za eta erakusten dizkizute zea guztiaiek eta ze historia daukan eta zer danua eta izan zen oso berezia. Kantuaren diko goratzen duguna. Eta enigma bat ere sortu zen. Zazpi zenbakia non dago, ez da? 8 Egainaren trikimailoak Asier. Hori da, eskutaketan jolasten nahi garen danak egite dugu trampa, ez da? Numero batzuk esan gabe, eta horrek uste justu 7 esan gabe. Oain ganek galdera hori teigu, Bi galderak. Anaia zarete eta non dago 7 zenbakia. Bueno, gaur argituko ditugu bi saio gauzerako. Ondo pasa eta ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Entzun, mito entzun dut, Asier Oreja Alex Ardui hau pazuek. Itziar, zer moduz?
Ondo? Ondo? Bazik, hemen. Ez zen errazu Milosen ikusti, badakigu Milose zutxua zarala. Uixe. Bai. Zango ez naiz ba? Ia ba, ia ba. Zekorre onda. Ale, ze ondo lagundute zatoz? Bai, kompainiona da, beti zen da. Osea... Baina ontako ez dakiu. Ontako ez dakiu. Hemen beste Ez du itxura txarri bikotea. Bueno, esan, Ales basabiltzie gatibugaz, hemen esaten gabiltzelako albokuek ezemat urtele zereginetan, bai, beste horren beste, Ales. Bai, guk gatibugaz hau eta bosgarrena, gugu. Eta hori, plantxo batzuk, kontzertu batzuk untxe, eta gero kanpora goiez, Sud-Amerikarantza. Guau! Horregien azkenetan, eta... Bari, Eta maitasun hori jasotzen, eta esan duguna, badakoi talde batzuk, gaitasun hori, zarrauetatik gaztia hauetara Belaunaldi iristeko. berriak ere batu. Badaukazu hori bai, Ales, orduen ederto? Bai, Aurrera. martxi da bedartien da, euskal musikie, bizi da bedartien... Ze gustora. Ba, gustora. Iziar, batera korrikako kantu baten? Bai, Bai, guk batera gauza gehiore inditugu, bai, bai. Bai, baten, super baten elkarrekin geunden. Bai. Bai. Eta kantuarena, ze korrika izan zen, nola gogoratzen duzue? Ba, Poli, Jose Poli. Behatzi garrana izan zen? Bai, Behatzi garrana? Bai. Bai, ondo. Oe, orduen asko joten genduen, eurek eta guk, baina batera grabeti eta konpartitzie montaje guztize, ondo, divertidu izan zen. Ondo konpontzen ginen kanpotik eta bertan barruen oso ondo konpondu ginen. Pena, 9 hain hona eta gero gozate gitarrak iritsi. Hora bera, beti izan dirata. Mesi numerua. Hala ere, esan duguna, Isiarrales korrika, zenbat oroitzapen danok, da gaure bizitzako parte bai. Eskerrik asko berezi honetara urbiltzi erren zuepe, hau pasuek. Hore, eskerrik asko. Urbildu da, eta bai, noski txalo bero bat gomidatu partaidei. Baita publikoari ere, gaur nondik datozen eta nondik ez. Ia. Arrasatetik ez, eskoitzatik atxabatatik bai, hau batzuek. Hala esateko botoia, eta? Ezarka, hala, arrasatera, noski. Publiko fina gaurkoan, eta Erne, baita saria ere, ze gaurkoa festa bat izango da. Festa erraldo, ja primeran pasako dugu, baina saritxo bat ere behar genuken. Kontuz, gaur, bikote irabazleak, aukera ez, ohorea izango baitu, 1000 kilometroan lekuko eramateko, bai horixe! Erne beraz! Lagunez inguratu gara, eta balekuko eramateko ohorea gure lehiakidek eurek bakarrik ez. Hasi aplikazioa jaisten, Miloseko aplikazioa jaitsi, besteak beste, gaurko egunean, finalean, azkarrenak, irabazleak, adi? Lekuko eramateko aukera izango du Miloseko beste kilometroaren ibilbidean, larun bat honetan! Lekuko banatu da banatu, ari. Arrastoz arrasto, puntua pilatzen hasiko gara, eta lanien hasiko gara, Itziar Afrika zeuek erantzuten hasi. Taulatxu berator, arrastoak, holan zabaletik ja zehatzera joango gara, zuek bota nahi zuiena. Detektibe lanak egin. Vale. Lehenengo taulan, lehenengo arrastoa. Beste danok adi erreboteak daudelako. Asko eman dio Euskal Herriari. Eurisa. Ez da Egin du, bai. Errebotea? Korrika. Zer izan daiteke? Gatibu, bai, bueno. Musikak. Musika. Eun euskaltegi baietz. Itziar Afrika. Bigarren honekin. Ze ote da? Aeka. Bai. Aeka! Aekako veteranoa. Aekako veteranak. Aekako alabak, ementxe. Alabak. Veteranoak. Bai. Eta zeran giroa oso sanoa eta ze, baina lekukoren aipatu dugunetik. Puta gurea dira. Erne, tensiñoa dagota. Inigo Asier, zebek hasiko zarete erantzuten. Bigarren taulan lehenengo arrastoak dio, kolore gorrixka dauka. Adibidez. Inigo Asier. Lekukoa. Errebotea. Isiarrales. Petoak. Petoa. Ez da zuzena. Gorrixka. Edo zer, bota. Ba, Aekaren letrak edo lan fondua ero, esango lego. Ez, hori da, ostia, behin. Bai, ba... Zerbait? Kamiseta. Kamiseta oroar. Mintzatzeko astindu egin behar da. Inigo Asier. Mingaina. Bale! Laulo gaita barkun izuek ere. Bigaina.
Ixiarre ondo modak izakit. Ixiarrales, zeu ekasi erantzuten, hirugarren taulan, lehenengo arrastoa. Musikari askoren jaioterria da. Herri bat. Bera. Egia. Itziar Afrika? Musikari askoren jaioterria... Jaioterria. Euskal Herria. Oroar. Hau ere. Inigo Asier, Hori jo. lekukoaren lehen lekukoa da aurten. Irun. Eta posible. Beste nago eta Itziar Alex. Nago eta martzuentzat ere. Ondo. Hasiera parekidea oso. Ondo. Ala behar dugu, Festa lasaiago izango data modu horretara. Itziar Afrika, aktore lanak orain? Aktore Berezkoa bai? dituzue. Imintzioak egin marko ditugu, isil-isilik 3 kontzeptu adieraztea zuen lana, hartu lekua hemen zuen mesedez, Inigo eta Asier bestaldean, zuen lana asmatzea, 3 kontzeptu horiek, imintzio horiez adierazitakoak, zeintzuk ote diren. Bota aukera beldurri gabe, Ados? Ia ba. Ikusita banatu, zereginek? Eta hasi. Hasi. Lemizikoa, nork? Izkor? Hasi? Bai? Lehenengoa. Itziar? Hasi? Hartu lekua, hori da? Ebila? Bai, ez da euria. Bai. Negua? Korrika elurrean. Bai. Bai, korrika. Bai. Ondo, korrika Bai, lupen, esan bai, dugu, Bigarrena? Afrika. Bai. Isilik, Isilik, Kotxia. Furgoneta. Bai. Lekuko hartu. Ez. Gidari aldaketa. Ez. Animatzailea? Ez. Furgoneta bai. Zer eginda? Baina? Furgonetara? Sartu? Bai. Hirugarrena? Bai. Hirugarrena. Hau bien artean egiteko, Vale. Ui. Vale. Patinetien korrika itia. Bizikletan? Bale? Patinetean korrika atzetik joatia. Bai! Eta? Eta bizikletan esan dugu? Bai, ez da? Venga, hartu leku. Vale. Emozio. Bale, oso ondo. Bai, ondo. Imintz, langa jarri dugu hemen, orduen. Koganzko izango da bidea. Baina, ulertzeko da, Itziar, aktore profesionala, paperian sartzeko denbora pizka bat ere behar du. Bai. Horrekariak ere kontatu. Baina oso zaila, egoera... Horretara hilo dena, ze sentitzen. Bai, ze sentitzen. Sekulan esperimentatu barik, eta... Eta ale ere? Danak, iruroina puntu! Ez da egun aurri aski, furgoneta bultzatzeko ere ba. Ia ba. Inigo eta Asier, imintzio gaztuek orain, hartu lekua, Isiar Dales bezaldean. Ia zer datorren, bigarren errondan. Demora. Ikusi aukerak. Itxatu ondo. Eta hasi, bitako bat. Bizkor. Hasi? Bai? Lemizikoa. Korrika. Bai? Gitarra jotzen. Kontzertuak. Korrikako kontzertua. Noizkue? Pasaden kontzertua. Ez. Urrengoa. Datorrena. Bukatu da. Korrika Bai. bukatu da? Zeneko kontzertuek? Bigarren Bukaran zeneko kontzertuek. kontzertua? Animoa, Animatzailea. jentie, Bai. publikoa. Animatzen zer? Korrikari direnei animatzailea. Bai. Oso ondo. Hau bien artean, Zeitzate. Ja ba. Nortzutie? Irakaslea Maixue, eta ikaslea. Aikako irakaslea eta ikaslea. Bai. Euskaltegian. Eta bestie? Bai. Hartu lekue, bai. Amaierako oso ondo. Amaierako kontzertu, festa, dena delakoa. Oso ondo. Ziar, eta ez dakit jabetu zaren, Inigok irakurri Euskaldegi ikasea eta segituan. Bai, kaixo. Erango nator, barkatu, segituan. Eixo bat barbera hartuik. Oso fin. Oso ondo. Bai. Danak, iruroina puntu hau bazuek. Isiarrales, penalizateke beste gariketa hain ondo egin da, orain 3. Beste 3 asmarazi garritugu, Bai, hau gotu migoa. Ia ba, hartu lekua, Itziar Afrika bestaldean. Zuen asmatzaile orain. Ai. Uguritasuna. Guazen demora. Amen. Begiratu ondo, Norra hasiko den? Vale, Ba, ni hasiko lemizikoa, naiz, bai. oso ondo. Petoa. Bai. Bai, itxaron, Petoak salgai.
Bai. Saltzen. Saltzailea, bai, oso ondo. Vale. Bigarren Alex. Ia. Lekukoa. Lekukoa. Mesua. Oso Bai. ondo. Irakurri. Bai, Ba, bai. Zer erraza. vale. Bai. Venga. Lekukoa. Hori da kontzertua. Lekukoa pasatzerakoan istripu. Zer. Erori. Alex, uste zan lekuko erori. Bueno, erori da dena. Erori da, aeka ere erori da. Momentu batean. Baten bat papelin sartu da, Alex Ardui. Stanislavski metodoa, zer da? Ondo sinetxita, Alex, ondo? Bai. Baina ez jarri berrira. Sensacionekoa, Vale, kuko erori zan, baina ikusi ziketan erori da, bai markagailuak gora, hau batzuek beste 70. Negarrezeak. Eroglifiko batzuk orain. Bueno, eroglifikoek, badakizi, atal ezberdinek, zuek bota ahoz, gu laguntzeko prest, Itziar Afrika zeuek hasiko zarete erantzuten. Bai. Eroglifikoek datozelako penaz ez negarrez barrigaz, Afrika. Joe. Claro. Benetan, hau ezin dozein Ai, hartzako interpretazioa Rimela eta ikusi dana da. korridon ja. Azkarra joan da. Zeona. Zergatik erori den argitu gabe oraindik? Bai, parkatu. A ber. Itziar eta Afrika. Zerizo. Lehenengo eroglifikoa, hau zuentzat, denpora. Bukaeran jendez lepo egongo da, ze ikusten da? Korrika maiera. Ze ikusten da? Bai, Bai? deabruak... Eta bestie? Bai, eta bai, Ezerua. aingeru. A ber, bale. Bai? Infernua eta... Infernua eta zerua. Bestera batera, Alegia. bukaeran jendez lepo egongo da, bai? Bai, zera. infernua. Bai, segun. Bai. Baiona. Bai ona. Bi bai ikuste ditugu, bat gaiztu da besti ona. Da zein nahi dugu ona dana. Baiona. Eta Afrikak dio, ez da deabrua horrela. Baiona. Aingerua baino, ez da? Zaila. Bai, ikusi zut aurpegian, Erreklamazioa jarri nahian. Bueno, bigarren ere bat dator, lasai. Vale. Ia, bigarrena, denpora. Animatzeko bilduko dira, ze ikusten da? Pi. Bale, zer egiten? Letra? Pi non. D baten barruan. Pi. Pi. De. Den. Eta ze egiten? Zutan. Ez, bestera batera. Zuek zeitzen dau. R. Bale? R. Pide. Pi. Pide. Errepide. Errepidea. Bale. Errepidea. Pide horretan ikusten dugu. R. Pi. Dean. Bale. Bai, ez da? Bai, Afrika ere, konbentzituta ez gaude, Bai. Bai. Kara, erre, bitik bat asmatuta, 50 puntu. Oso ondo. Iñigo eta zer? Erreta. Erretazio aurretik. Azterako. Bai. Bai, zertatzen da, lehenengo eroglifikoa. Denpora. Lekukoa pasatuko da. Nor da? Esti, Bale? Goku, Bale, zatiak. es... Esku. Esku. Bale. Erdika, esti, tirik ez bai, eta Goku, ku bai, esku. Oso ondo. Ondo, Ondo. Entrenatuta, edo ja ustu egin gara beniziko asmatzea. Ia bigarrena, Iñigo Asier, denpora. Lelo ona da. Zer ikusten da? Zer agiketa da matematikan hori? Erro karratua. Bale, orduen? Arro, Tom, Jerry. Bale? Arro. Herri. Herri, bai! Erro karratu hori eta A ordezkatuta arro, eta Jerriri jota kenduta herri, arro herri, bikain. Ume baten ilusio ikusi dute, asierren begietan. Hori da! Bestalde, Itziar eta Afrika. Bai. Ida kaitz, Bazekiten. Bai. Leloa. Hori susmatzen aritu dira. Bueno, leloa. Bueno, da argitu kanpatu. dugu. Bai. Momentuz biti bi, Nautik. 1 puntu, Oso 1 ondo. puntu gozatei.
Zer, Alex, pixean? Bueno, ja, zer datorren? Maila emateue denak aurretik, eta gero gu hemen... Gainditu egin behar. Bidean Hau, galdua. zozketa bidez izan da. Ja. Zozketa bidez izan zarie, eirugarrenak. Alex, minik ez hartu, hori bai. Lehenengo eraglifiko hau pasuek, denbora. Kilometroa bukatuta botako duzu, ze ikusten da? Irakurri. Izerdia. Bai. Vale. Claro. Iz ikusten dugu, eta erdi betete ikusten dugu, izerdia ikusten dugu, bale? Ondo? Biziara kasmatuta, Alexe justifikatu. Karo, hori da. Eta ia bigarrena, denbora. Korrikalariek jantzi dituzte, nor da? Gepeto, Bale, kendu... eragiketakin? Petoak. Bai. Pinotxoren egileak gepeto, geken dute petoak. Abatzu gero, petoak, ederto? Ni luze petoak. Bitek bian puntu. Haupa. Bueno, ondo hori gara, ezta? Bai, Zuek eroso, konforme? Primera. Bai, kexa iradokizunak bota orain, bestela, Gana Ondo. Bereziki orain, momentu garrantzitsua datorreta, mi luzeko eskua. Entzun, eskua behar da lekuko eramateko. Noski. Eskua gainera pultsu ona. Entzun, saria. Miluzeko kilometro eramateko saria eta horea gure lehiakidek eta etxeko epe bai aplikazioa jaitsi horretarako. Bat egin, Bai, Iruñerrian larun batean lekuko eramateko aukera izango duzuelako. Aukera eta horea, sekulakoa baita. Horretarako, zuek ere lanean, induzketa lanetan orain, 3 esku lehenbizikoa, Itziar eta Afrika. A ber. Zuena da, honela dio enuntziatuak. Kendu konplexuak gainetik. Horren bueltan, ezkutatuta dagoen esaldia, eta lehenbiziko galdera. Entzun. Eta galdera dio, ze taldek egin zuen korrikaren abesti hau? Itoiz, Akelarre egan, edo Oskorri? Akelarre. Akelarre? Oso ondo. Zuzen? Bueno, harto. Ondo Afrika, bai. ondo. Elkar lana, zu. A letra agertu da. Beste galdera bat, neskak. Bai. Zein elementu kendu dugu Euskalakariren iruditik? Aizkora, ikurrina, laugurua, edo bihotza? Zein kendu dugu? Zein kendu? Bai, Horzio zer falta da. Bai, baina, a ber, zer dan. lauetako bat. Hori da galdera, bai. Bota bat? Bihotza. Bihotza? Oso ondo. Asmatu. Fua, eskerrak hemen Hori dago. da. I batzuk? Eskepeto honetan ibilinaz. Urrengo zuretzat, Afrika. Zenbat ordu iraungo du aurtengo korrikak guztira, denera. 212, 220, 227, 226 ordu. Matematikak. 226. Venga, ba. 226. Oso ondo. Toma! Oh, yeah! Aurrera. A ber. Entzun! Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna Hau ez dut labazu. Ez. Momentuko aukera, gurea, herrikoa, korri. Bai. Nor! Mademoiselle. Entzun dugu klikak handeren hasieran aukerarik beharri gabe. Mademoiselle. Bai. Oso ondo. Bai. Bai. E batzuk? Pixkanak azuek ere erreparatu. Eskuari, esaldiari alegia. Ziote dago rezkutatuta. Kendu konplexua gainetik, ala dio enuntziatuak. Gehiago behar dut, zer. Bai, aurrera. Zein ez da korrika esateko sinonimo bat? Arrapostu, takarraran, galopan edo antxitxika. Arrapostu. Hori erantzutea da, ez da. Eta ondo erantzun da. Ze ondo. Ze ondo. Atariko proba esko. Ondo, galdera zuzen erantzun da, aldiro, esaldia askatzeko aukera daukazue. Askatu nahi duzue? Garaia. Baina. Bueno, horrenik. Zer? Bai, lehenengoa badauka... Beia, Probatu nahi duzue? Zuk ikuste... Ez. Vale, pizkat gehiago behar dut. Pizka bat. Baina ia badeko. Ze zenbaki ezkutatu dugu aurtengo petoko aurrealdean? 21, 23, 25, 27. 23. Oh. Venga, a ver. Bueno, zeo ze pasatzen dut. Zuek ere, Ai. animo, Beste hoi, U letra ere agertu da.
Azkenengoak ez da egite. Azalpenak dio, Ane Elordik aurtengo korrikako koordinatzaileak, bi bazuek saioan esana. Hortxe dagoena. Probatuko dugu edo aurrera? Aurrera. Nik ez da aurrera. Si. 1980ko hamarkadan, non etzen behin ere hasi ez bukatu korrika. Gasteizen, Maule Leistarren, Bilbon edo Donibane Garazin. Hamarkada horretan, aukera bat. Bai? Maule. Ondo. Zer makina zaren. De. A ver. Askatuko zuie? Garaia da. Ondo, venga, isilpean. Probatzeko aukera? Aurrera? Erdikoa, Eske hori dau... Hori bai. Nola dute izena entzun, 1985ko korrikara espaziotik etorri ziren martetarrek. Galaxiako lehenbiziko turistak, martistarrak, Euskal Herrirantz abiatu dira jada. Euskaldunon herri ekimen ikusgarriaz zuzenean gozatu eta bide batez kilometro bat erosteko asmo. Hau enuen gogoan. Izena, nola zuten? Martina eta Martxelo, Maite eta Martzel, Malen eta Martxelo edo Maider eta Martzel. Martetarrak. Martetarrak. Maider eta Martzel. Ez da zuzena errebotea, gozatei. Martina eta Martxelo. Martina eta Martxelo martistarrak, Euskal Herrirantz abiatu dira. Askatzeko aukera? Garaia da Euskaraz bizi nahi dugula arro adierazteko. Arro adierazi da gainera, Zuten! Tomo baina zuntzak! Baina... Kortesia ere, barkamen askatu, lehen biziko bikoteari. Adial ere danok errebotietara. Bigarren eskua zegoena izango da, Inigo Asier. Zegoenetik abiatuko da 1 euro, baina eutxi puntua egitako modinari. Ahoa bizi-bizi prest belarriak. Azteko, zenbat garren korrikako argazkia da? 7, 9, 11, 13. Ilun dago, bai, Bota bat. Bai? 7. Errebotea. 9. Errebotea. 11. 13. Eta asierrekin hori. Beste galdera bat, bigarrena. 13. Ze museotan dago korrikaren lehen lekukoa? San Telmon. Oso ondo. Ka. Nor, omendu zuten 9. korrikan, Mikel Laboa, Benito Lertxundi, Lourdes Iriondon, Maite Idirin. Mikel Laboa. Oso ondo. Bikain. Entzun hau? Ladu izena, 2017 urteko korrikako kantanek? Zir korrika. Oso ondo. Ez dago inor barkatzeko hemen, Erre batzuk, hau, bizi-bizi prest belarriak, eta beste galdera bat. Zein ondartza agertzen da aurtengo korrikako bideoklipean? Ondarraitz, Zurriola, Azkorri, Antilla. Ze ondartza da? Bota bat. Ondarraitz. Errebotea. Segusune. Azkorri. Beste errebote bat. Zurriola. Bai. Askatzeko aukera. Eta mendeku egin. Hori? Polita litzateke? Aurtengo Mursegoren Arro Herri, kantaren letraren zati bata. Eskutatu duguna. Bai? Ia ba?
Aurrera, orduan. Inigo eta Asier, beste bat. Nork eman zion Euskarari kanta honetan agertzen den jalgia di plazara agindua? Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Euskara jalgia di plazara, norena da? Etxepare. Mirande, Oienart, Leizarraga, Etxepare. Bernat Etxepare. Oso ondo. Zeta. Askatu, Inigo Asier, saiak ere egin, edo beste galdera bat. Etxepare zuzena zen, Geratu da. Beste bat, entzun hau, entzun hau. Zenbat aldiz entzun dugu la? Pirritx eta porrotxen kantan. 12, 14, 16, 18. Han, bi musikari zenbaketan. Bai. Hamasei. Hau Pasier. Ondo. Pase batze, la. Lauko, lauko 16. Askatuko dugu? Ba, beste bat. 1983ko korrikako leloa jarraitu. Euskaraz, bizi nahi dut, badakizu, nik eta zuk, eta kitxo. Zain esan zan? Eta kitxo. Oso ondo. Euskaraz eta kitxo. Te. Ez, Bai edo ez? bigarren hori, edo hirugarren abarkatu. Ba, beste bat. Nork idatzi zuen 2007 urteko mezua. Martxelo Otamendi, Maialen Lujanbio, Lore Agirre, Xabier eta Miren Amuriza. 2007. Ez, Martxelo Otamendi. Errobotea. Maialen. Berandutxu hau, Maialen. Xabier eta Miren Amuriza. Por ejemplo, bai. Xabier eta Miren? Ondo. Askatzeko aukera. Askatuko zila? A ver. Vale, esku, eldurik. Esku, eldurik. Ez esan... Bai edo ez? Askatuko zila? Eskatuko gara. Venga, ba, dale. Bai? Berak esango hau. Esku, eldurik, lehertu estarriak. Justizia poetikoa. Komodina? Bai! Bai. Lehen Inigo Gatxegin barkamen askatu, orain barkamenik bueltan ez, espakizuna baizik. Ixi Arrales! Zuek hautsi zegoenari? Zuena ere heldu data. Hirugarren eskua. Ia. Lehen korrikako antolatzaileetako batek esana. Nondik nora izan zen lehen korrika? Oñatitik Bilbora, Baionatik Gasteizera, Iruñetik Donostiara edo Hendaiatik Iruñera. 80. urtean. Bai? Oñatitik Bilbora. Bai? Ona. Erre? Entzun? Errera? Aiten korrika. Korrikako temazo batzu da. Ze urtetakoa da hau? 83koa, 85koa, 87koa edo, 89koa. Ixi Arrales, Tapia eta Leturia. 87 o 19? 19. Errebotea. 87. Bai, ez da beste epatutako aprobetxauta. 83. Han! Askatzeko aukera Inigo Asier. Bai. Nahi, bai. Eskerrik asko, eta? Ixi Arrales. Zer joan ohi da lekukoaren barruan? Omenduaren izena, kantaren letra, mezu sekretua, edo utxik doa? Mezu sekretua. Ikusi du lehen ale esataten. Erortzen ere bai. Gauza asko ikusi dugu. Gogoan izan, lehen korrikako antolatzaileetako batek esana.
Ze izen ezkutatu dugu Betagarriren ongietorri lagun kantan. Ongietorri Magi, Martin, Sarai, Ibon. Belarri, Ongietorri. Magi, ongietorri Martin, Sarai, ongietorri Ibon. No. Neska da izan biau. Hala, hau Magi edo... Magi. Ongi etorri Sarai. Darrai, hori Darrai, Sarai, Darrai. Bai, Ondo. Ondo, Ibon be, sortena, nahi izan gero. Nire kantan sortzen. Nire bai. Nire letran. Askatu nahi duzu, Itziar eta Afrika, oraindik ez. Oraindik ez. Itziar Alex, Bai. segi ba. Zein da Korsikan egiten den korrikaren izena? Korrelengua, korrelingua, kurrilingua edo kurrolengua. Korsika. Egarra pregunti. Ode, izan ere. Lingua. Da corri. Lingua italiana. Korsika Italia da, ezta? Ez da Italia. Korsika frantzesa da. Zer baina da. Aukera bat. Bai. Korrelengua. Bigarrena. Korrelingua. Ez da zuzena. Zelan ez ez? Bigarren erregotea. Kurrilingua. Kurrilingua. Kurri. Ba, hori bai. Pelotilla. Bai, bueno. Korsika bera utzi beharrean. Ez da txarra hori ere, baina, bueno. Lehen korrikako antolatzaileetako batek esana, azalpenak dio, urtsa erraztiren hitzak dira. Probatu nahi, Inigo Asier? Aurrera ingo dugu, ez dela? Siarrales, eutxi. Zozen. Nola du izena 12. korrikako Fermin Muguruzaren abesti honek? Zarzarra. Begira ezazu. Big Beñat. Alegia, Big Mac Bear. erantzuna da, Big Beñat. botatakoa. Oso ondo. Big Beñaturu. Bera. Oso ona. Eta honekin, Isiarrales, komodoina lortzeko aukera zuek ere? Probatu? Bai. Isiar? A ber, euskararen. Bale. Bai. Ez baina, Eurek. bai, Isiar, ez Itziarrez, Isiar. Ekatu, Euskararen ikurretako bat korrikaren testigua da. Testigua? Bai. Nei harrik ez jo, Bai. Zerbitan nauta. Isiar, esan ez, nire beste lehiakidea bezalakoa, En serio, Wow! Markagailuetara goaz, bakoitza bere komodinarekin 510. Itziar Afrika eta komodina, 520. Iniok eta Sierrek eta komodina, 400 Isiar Alex eta komodina. Bai, Alex, horrela daude kontuak. Zemat, Alex, mesedez. 510, Lareun. Bueno, Bigarrena. Abitzu. Adi, lehenengo errondan, jakin nahi duguna da, Itziar eta Afrika erantzuten hasiko dira, baina gero beste taldiek erantzunak eskaini beharko dituzte. Korrikaren abestia egin dute. Aukerak. Egan, Xabierra Muriza, Akelarre, Berritxarrak, Lontxoa Buruza, Benito Lertxundi, Maren Oskorri, Gozategi, Goze, Kepa Junkera. 11 ditugu, 8 zuzenak dira, 3 ez. Nork egin du korrikaren abesti bat emetik, Itziar Afrika. Hasi. Egan. Epa! Jo, ese asusta. Horrekin hasiko gara. Egan, zuzen, Xabiera Muriza. 82koa, itxaron. Orain, Inigo eta Asier. Bale. Txandaka. Nosan euskaltegiko irakaslie? Bai. Gozategi. Bai, zuzena da? Isiarrales. Kepa Junkera. Bizigan horaz, entzun dugu? Itziar Afrika. Akelarre. 93an. Inigo Asier. Oskorri.
Laurogeita zazpikoa. Itziar Arrales. Se bera mucho eléctrico, bueno. Hiru zuzen, hiru oker momentu honetan. Bai, seguro. Bai? Bai. Xabea, Namuniza. Lehen bizikoa, berak. Bat, korrika, bi, korrika. Itziar Afrika. Lontxoa buruza. Zen? Inigo eta Sier, erantzun zuzen bakarra dago, komodina daukazue, Inigo bai, ez zuera bileko komodina ganera. Gose. Gose. Beira, Gozetegi. Gozetegi! Hori, ez da gertatu horreinik? Uztartze hori? Gozetegi? Politari zuteke, Bueno, hortxe dago, proiektua. Ederto, bigarren errondan adidanok, korrikaren antzeko ekimenak dira. Batzuk entzun ditugu. Korrelengua, La Pasem, Lokronan, Hidden Assets, La Flama, Korrelingua, RIT, Arabako Herriosako korrika, Ras Irlait, Korsa per la Lenga, Arredadek. Bada ekimen bat esportatu egin den Euskal Herritik. Inigo eta Sier. Zita hori da badezpada, Erne? Korrikaren antzeko ekimen bat. Erreixa, zala esan dezu eta... Batzuk entzun ditugu. Arabako Errioxako korrika. Oso ondo? Itziar Arrales. Bai. Korrelingua. Horrela euskalduta? Bai. Hau. Galizieraz. Itziar Afrika. La Flama. Edo. Katalunian. Bai. Toma. Ez! La Flama obrint pastalearen abesti ba. Bai. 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 Inigo eta Sier. Ras Irlait. Galesen. Itziar Arrales. Kosika. Korsa por la lengua. Atzeko gina. Esune. La Pasem. Bai. La Pasem. Okzitanieraren aldeko lasterketa. Inigo eta Sier. Korsa per la lenga. Arango, aranean egiten da. Itziar Arrales. Hiru zuzenak dira eta bi ez. Ez dakit nola bozkatzen, Hidden Assets. Hidden Assets. Irlandako telesail baten izena da hori. Inigo Sier bakarrik geratu zarete? Eta nola gelitzen da kontua orduan? Erantzun bat ez da zuzena. Komodina daukazue. Erabiltzen bazu, planto egiteko aukera. Horixe, zan galdera. Bai ez da. Erabilien daizu, komodina? Bai. Ba, komodina erabiliko dugu. RIT, Irlandan egiten da hau. Planto egiteko aukera orain. 60 punturekin. Ba, planto? Bai, eserri deo, bai. Bizkor gainera? Jo, manaki. Ba, 60 puntua zera dira. Lokronan, zen lekuzkan botzegoen bestea. Korre lengua, hau Itziarrentzat, Katalunian, korre lengua, eta Arredadek Bretanian. Bale, 3. errondarago baz. Itziar Arrales, zebek erantzuten hasi, beste denoko di. Korrika bertatik hasi da. Hasierako herria izan da, edizioaren baten. Oñatian doain Urepele, Trebiñu, Atarratze, Arantzazu, Hondarribia, Orreaga, Ondarroa, Basaurik, Arrantza. Oñati. Lehenbizikoa? Ez dakit, zuk esan. Urepele. 2015an. Inigo Asier. Arantzazu. Zazuek antxe? Itziar Arrales. Antoni digasi da. Ez dut gogoan. Trebiñutik igual. Atarratze. Jale, ez bota. Erantzun bat. Bota. Trebiñu. 2011an. Itziar Afrika. Orreaga. 2005an. Inigo Asier. Karrantza.
2007an. Ixierrales. Komodina ere badaukazue, ez du osatzeko balio baina. Ez, gomen bai. Bale, ondarra bi. Arriskatu. Ez zaba, bertatik hasi. Itziar Afrika. Komodina badaukazue osatzeko ez du balio baina. Bi zuzenak die eta bi okerrak. Bi zuzenak, bi okerrak. Bi okerrak. Nik bat badakit, a ber. Edo deskartea egin edo komodina erabili eta bizirik geratu. Momentuz. Neri berdin jate, eh? Niri bebai. Andoain? Andoain? 2013an, bai? Inigo Asier, errematatu? Atarratze. Hau da. Gozate egin. Beste horreta har. Margailuak 510 puntu! Itziarrek eta Afrikak, Inigo Asier, 890, Lareun, Ixierrek Alex! Eta Ixierrek, kezka bat olain. Nola itzuliko naiz ni Andoaina. Horma bat eukikot, seguro, Nola sartuko. ba, nola ba. Ixiar hori jata, Alex, ardoia ze bikotea, azte gota bitxalo, bero, handa, zedek. Zoragarri, baina bakizu. Festarik honetan ere bate-mate, etxera joan beharretak gaur zuei egokitu. Bai, Gustora lastima. dituzarete? Bai. Pena. Pena. Bai. Seinale Bene ona egonda, da, bai. Ui. Baina, beste aukera matea ere ez dago. Bai. Alex, Bai, albiste ona. Gauerdian egingo dugu korri. Harto. Libratu zara. Sikeran. Hori ba. Itziar eta Alex, eskerrik asko. Zebori. Dinot, bidelagun izan garalako renbeste urtetan eta hementxe jarraitzen du danok herri egiten euskararen alde arro ganera. Bai. Eta jarraitezala. Apa Horrela, zuek! apa zuek, korrika! Giluzen, finalerditan, korrikarekin bat eginda, korrika abian baita. Zeunkigarria izan den irtero hori. Irundik gaur, abiatu da. Korrika martxana! Non egongo da? Orain? Dagu hemen. Gu hemen. Ari gara, Entzun. itxaso inguruan, oraintxe, une honetan. Un honetan esaten didate, Bai ba, itxaso bai ba, inguruan. bai Korri egin naizu, lekuko eraman naizu. Adi, aplikazioa, finalean bat egingo dugu aplikazioan, bai hasi jaisten, jaitsita espadaukazu. Hemen, azkarrenak, gaurko saria hori izango dalako korrekako lekuko eraman, larun batan Iruñerrian. Miluzeko kilometroak, Erne, Zuepe bai, Orezko saria, bai. Zuepe bai, Zer moduz? Zuek eugaz, Itziar Afrika aurrera eginda? Posik. Bai, ez da? Bai. Ez duzu barruan gorde, poz hori? Erantzun zuzen bakoitzeko atera dugu. Ja, irauten dauen. Isiltxeago, baina fin, gozate gitarrak inigo eta xier. Ondo, Ondo. Lasai, Antxon. Bai, ez da? Bai. Lasai, eroso. Etxeko irridikula indula ez da esanko. Nola ba? Horren beldurrik ez izan, Bat ere. Wikipedia eta ondo errepasatuta gainera. Edo berezko jakintzu. Baina kartxigonako. Bai. Ez azula pentsa, Oso fin, bi taldeak ere, orain, korrikarekin bat egiteaz gain, sokatiran ere ari beharko dugu. Itxon. Bai, sokatirako leku kartzen moduzen korrika, edo? Bale, zuek prest? Aktin apur bat? Aktin. Lekua hartzera korrika, baina aurretik gogoan izan puntu gehiago gozate gitarrek, erantzuten lehenbizikoak, Itziar eta Afrika, zuek izango zarete. Beraz, iki, poliki, hartu lekua, sokatira datorreta. Eta Erne orain, Erne, denbora, ze materialekin dago egina korrikaren lekukoa? Egurra, zuzen. Gaur, urriaren 30 bada, zenbat hilabete falta dira urtea bukatzeko? Bi. Zer kanporatzen dute landarek gauean? Oxigenoa. Karbono dioxidoa, zenbat letra ditu arro, herri, leloak? Zenbat letra ditu? Zenbat? 6. 10. Gaur osteguna bada Bilbon, ze egunda izturitzen? Egun beria. Hori, osteguna, oso ondo. Gipuzkoako ze herritakoa zen Remigio Mendiburu eskultorea? Azkoitia. Hondarribiakoa. Nor omentzen du aurtengo korrikak? Bai? Samuel Eto. Azterketak euskaraz, korrikan lekuko daramana aurreratzen baduzu, zeren atzetik jarriko zara?
Furgonetaren. Oso ondo. Ze kiroletan aritzen da Unai Laso, neskak? Zer da? Pilotan. Pilotan, egixe. Non amaitu zen 22. korrika? Donostian. Zuzen. Zenbat lokarri daude 7 katiuska paretan? 14. Ez dute lokarririk, Joneren amak 3 alaba ditu. Janire, Jaione eta... Joneren amak? Jone. Jone, bai, nauski. Ze kolore du Italiako Giroko lehen sailkatuaren mailotak? Arroxa. Magli arroxa, bai. Zenbat isa dauden eskak, xuxurlatu hitzean? Bi, ondo. 2005 gora, zenbat kilometro ditu guztira aurtengo korrikaren ibilbideak? 2756. Zuzen. 2000 jaio bazara, zenbat urte beteko dituzu aurten, neskak? Bai? Hogeita bost. A ber? Hogeita lau. Zein abeslarirena da historiako diskorik salduena? Michael Jackson. Zuzen. Thriller. Norena da, 888 txiste liburua. Bai? Paso. Kike, zenbat linea ditu Iruñeko tranbiak? Bai, ez dago! Ez dago! Es que vives en plan... Ez dago. Bueno, harrapatu gaitu. Denporak, ondo, ze txale mongotzago, Itziar eta Afrikari. Itziar ituño Afrikari bank, ze poz guk. Zuekin gauden bakotxien. Oso ze moduz, miluze berezian, neskak? Oso ondo. Oso divertigarria, bai. Jarto. Gaur jasotako indar energia hori guztia, korrikak irauten duen bitartean ere mantendu da dila, eh? Bai. Izango zarete, hariko zarete zuek ere korrika? Bai, berotzen ari gara. Dago gara, Ba, hau beroketa izan bada. Non parte hartuko zuie, aurten, korrikan? Basaurien, Bilbono. Bai, basaurien ingo. Bai. Aldiro, ikusten duzue batu, eta listo. Ingara lagun. Eta ja... Superlagun. Lagun egin da. Bai, elkarreak. Bueno, esango dugu, Afrika jarraitu horrenbeste gauza egiten. Azken aldian gainera alkarrik guztoko aukera tarteka garaukago olako kontzertu ederretan eta basabiltze gauza politxek eitxe. Zaldi, musika, zuzeneko. Beti ederra zurekin egotia, eta Itziar zer esan zudi, dinot, albo-albotik hasi garalako, bai Itziar zen mailatara iritsi dan. Non zauzen Itziar, eta gero, beti hemen, gebralbuen. Esaterako gaur, miluze saiorik ikusena izango da Brasilen, adibidez? Adibidez, o Argentinan, o... Sekulakoa. Bai, gero beti, hemen, laguntxuek, beti prest, euskararen alde, herriaren alde, hau pasuen neskak, maite zaituzte Hau da saioa gaurkoa, hau da eguna gaurkoa, korrika abian da, gaur bertan abiatuta, gozatzen ari gara. Besteak beste, gozate gitarrekin finalean irata, Iñigo eta Asier, behondo izela bikote. Ondo! Kontzertuetan fin, baina gaur ere ondo. Gustora, bai, ondo, oso ondo. Neko bidurak egitorek ea, Bai, ni behintzat, bai. Baina etxeko lanak ondo eginda edo? Bueno, berezko talentutik ere izango da. Zalantzari gabe. Korrikalari honak zari, Ez. Obeto Asier beste batera egin behar dugulako. Batera egin behar dugu kilometro, hori da irabazi duzuena. Gaurko saioa berezia da, saria ere berezia baita. Erne, gozate gitarrek irabaziko balute, aukera eta orea izango dute, 1000 kilometroan gurekin lekuko erabateko. Iñigo eta Asier. Eta bakarrik aurreratuko dugu, gauerdian izango dela, eta aurretik afaritxu bat egin gule. Ondo, ezta? Iñigo Asier, hori bebai. Afaritxu eta kilometroe. Publiko ere gonbidatuta animatzera. Bai, Atxabaldak askoitza, hau pazuek eskerrik asko gaur gurean izateatik. Gurea, Iñigo Asier zebek eramango duzu, bueno, momentu baten gube pasatuko. Bai, zeo zer egin gu. Etxekuentzat beste ore bat, gaur, aplikazioan gurekin bat egiteko momentua da, parte hartuko duzue, finala egingo duzue, eta finalaren irabazleak adi larun bat honetan Iruñerrian, miluzeri esker, beste kilometro bat izango du, eta lekuko eramateko ore, etxekuen bai, hau bazuek! Hori gaurkoa! Eta aste osoko irabazlearen zatere bada, saria noski? Ba, lanean hasiko gara.
Inigo eta Asier, esan dugu, bestak beste, kantua eginda. Zuek, korrikarako. Ondo. Arrotuko nahi apurtxu bet. Miluzan izenien, Kikek eta Bizok, bestak beste, mezua idatzi genuen, mezua lekuko barruan sartu, eskuz-esku ibiltzen da Euskal Herri osotik, zer erra izan zen ikusten genuen bakotxien lekuko eskuz-esku aldatzen negarro zazten gira nire mezue barruen. Inigo eta Asier, ariketa gaur izango da, sorte hon, korrikako mezua idatzi dute inoiz, azken egunean irakurtzen dena, sekretua izaten dena. Sorte hon, denpora. Pirritx, porrotx eta marimototx, bai edo ez? Sartu! Carlos Arguiñano? Inés Osinaga? Mayelen Lujanbio? Iñaki Perurena? Sarri? Lore Agirre? Toti Martínez de Lesea? Amets Arzalluz? Carmele Jaio? Loli Astoreka? Egiaztatu egingo dugu? Akats bakarra dago. Aldaketa bat egin? Eta egiaztatu? Inigo eta Asier, aldaketa bat egin. Egiaztatu? Lekuko erdia zuena daia. Inigo eta Asier, ederto, baurrezko galdera. Eta afaritxue eta lekukoa. Eramateko aukera. Amerikan urtetan bizi izan dira, hauetako bi. Nortzuk, denpora. Joseba Kuban. Aukeratu? Izenak? Bai ez? Bai. Sarri. Beste bat? 10 segundo. Aukeratu bat? Arguiñano. Argentina, bat? Bai da. Programa egiten egon zen Argentinan, Carlos Arguiñano. Eta Joseba Kuban. Este programa batean. Nun baiten? Sarri eta Arguiñano. Programa egiten Argentinan. Dinoztazu? Bai. Eta Sarri... Bestela, bai. Kuban, ondo. Idazten. Ei, Inigo, Asier, aukeratu dugu, urrezko galdera, zuzena da erantzun bikoitza.